Kaixo, Integralen sarrerako bideoa ikusi baduzue, jakingo duzue erabilera nagusiena azalera kalkulatzea dela. Eta hori da gaur landuko duguna. 3 zatitan banatu dut gaia, eta gaurko bideo honetan bi ikusiko ditugu. Funtzio batek eta goiza ardatzak eratzen duten eremuaren azaleraren kalkulua, eta bi funtzioak eratzen duten eremuaren azalera kalkulatzen ikasiko dugu. Baina honekin hasi aurretik, oinarrizko funtzioak nola irudikatu ikasiko dugu, beharrezkoa izango zaigu eta. Lehenengo kasua, lehenengo mailako polinomioak. Hauek zuzenak izango dira. Eskarratu eta berriru ez dokatenean. Adibidez, f isa berdin diru isa kenbi. Hau zuzen bat izango da. Beraz, balio taulat bat egingo dugu, isari bi balio emanez. Bi punturekin ja zuzen bat daukagulako. Emango dizkiogu edozein, 0 eta 1 edo nahi duguna. Eta ordezkatuko dugu isaren lekuan. Hau da, 0 adibidez, 3 bider 0, 0, kenbi, minus bi. Eta bat ipintzen baldin badugu, 3 bider 1, 3, kenbi, 1. Eta hau, marraztu egingo dugu. 0 minus bi puntua eta 1 puntua. Eta bi puntu horietatik zuzen bat pasatzen da. Hurrengo kasua. Bigarren mailako funtzioak ditugunean. Hauek parabolak izango dira. Izan daitezke edo horrela edo berantz. Parabolek puntu berezi bat daukate, erpina dela. Eta bi era daude hau kalkulatzeko. Lehenengo era da formula ikastea. Dela minus b zati bia. A isa berbiren koefizientea delarik, b isaren koefizientea eta c zenbakiaren koefizientea. Eta beste era bat dago dela maksimo edo minimoa topatzea. Eta hori ikusi dugu deribatuetan egiten dela lehenengo deribatua berdinduta 0ra. Eta horrela egingo dut hau. Deribatu dut, bi izaken bi, egiten dugu berdin 0, eta isa askatu. Pasatu bi, zatitzen, isa berdin bat. Egingo duguna da, balio taula bat, erpin hori erdian ipiniz. Bat irten zaigu, bat ipiniko dugu, eta gero isari emango dizkiogu beste bi balio txikiagoak, 0 eta minus 1, eta bi handiagoak. Eta horrela beti simetriko eta ondo irtengo da. Hauetako bakoitza funtzioan ordezkatu. Kontuz, minus 1, parentesi artean berbi, kenbi bider minus 1, 3 ematen digu. 0 denean, 0. 1 berbi, kenbi, minus 1. Bi berbi lau, kenbi, bider bi, 0. Eta 3 berbi bederatzi, bi bider 3, 3. Hemen ordezkatuta, poliki-poliki. Eta puntuak adierazita, minus 1, 3, 0, 0, 1 minus 1, bi 0 eta 3, 3, hemen daukagu parabola. Hurrengo kasua, beste edozein modatako kurbak. Hau da, ez lehenengo maila eta ez bigarren mailakoak direnean, berriru edo berlau daukagunean. Egingo duguna ere da deribatua berdindu 0ra ikusteko ea maksimo edo minimorik dagoen eta non dauden. Hemen deribatzen dugu, 3 isa berbi, ken 3, berdin 0, 3a pasatzen da beste aldera, gero zati eta isa bananduta plus minus 1 puntuak ematen dizkigu. Egingo duguna da balio taula batean, bi puntu horiek ipini, isaren lekuan minus 1 eta 1 edo hemen irten direnak, eta berdin zaigun orden maksimo edo minimo irtengo da, bakarrik irtengo da. Egingo duguna da, balio bat txikiagoa, beste bat erdian, eta beste bat handiagoa. Eta horrela berriro, funtzioan ordezkatuta, poliki-poliki, balioak ematen dizkigu. Minus 2 denean, minus 2, minus 1 denean, 2. 0, 0, 1 minus 2, eta 2 puntua. Eta puntu horiek eginda, ja irtetzen zaigu, minus 1, 2 puntuan dagoela maksimo bat, baina bakarrik irtetzen da, eta 1 minus 2 puntuan dagoela minimo bat. Eta hau ere, beste guztia eginda irtetzen da. Eta horrela ja marraztuta daukagu. Eta azken kasua. Hiperbolak. Hiperbolak dira isa izendatzailean dagoenean. Edo isa, izaken bat, izaken bi, edo horrelako zerbait. Egin behar dena da, izendatzaile hau, berdin du 0ra asinto eta vertikala aurkitzeko, gogoratu funtzioak ere nola adierazten diren. Eta hemen geratzen zaigu isa berdin bat dela asinto eta vertikala. Ipiniko dugu bat hori, baina ezin diogu balioa eman. Bat ematen dugunean funtzioak infinitu balioa hartzen duelako.
Orduan ipintzen dugu hemen kanpoan bezala bat hau, eta ematen dizkiogu txikiagoak eta handiagoak balioak. Baina 0,5 ere, ez bakarrik 0, minus bat, 2, 3, pixka zehatzago izateko 0,5 eta 1,5 ematen baldin badizkiogu, hobeto irteten dira. Eta poliki, minus bat ematen diogunean, minus bat ken bat minus 2, bizati minus 2 minus bat, 0 ematen baldin badiogu, bizati minus bat minus 2, 0,5 ematen baldin badiogu, bizati minus 0,5 minus lau, eta bar. Hori kalkulagailuarekin, poliki, kontuz, egin eragiketa. Eta hemen joan ipintzen, beti jakinez gutxi gora bera hiperbolek era hau daukatela. Bai, asintota, ean non dagoen, lehenengo asintota marraztu, izaberdin baten dago asintota vertikala. Dago ipini, eta beste balioak ipini, eta beti horrelako zerbait egingo du. Eta honekin ja, funtzio nagusiak, badakigu ja irudikatzen. Eta orain joan gaitezke ja, integral mugatua ikustera, azalera kalkulatzeko. Integral mugatua. Orain arte ikusi ditugun integralek ez zuten hemen ezer, ez euskaten zenbaki hauek. Eta integral mugatuak zenbaki hauek ditu. Eta hori ikusiko dugu gero nola aurkitzen diren zenbaki hauek. Baina oraingoz ikusiko dugu nola egin eragiketa hau. Egin behar duguna da lehenik eta behin integratu beti bezala. Hau da, gogoratu. Polinomioak izaberri baldin bada bat gehitzen diogu. Izaberri iru, zati iru, ken bi bat baldin badago, berbi zati bi, horrela ipini dezakegu, gehi baten integrala zen iza. Eta orain mugagabeetan gehika ipintzen genuen da. Hemen jaz dugu gehika ipiniko. Hemen egingo duguna da, ipini hemen minus batetik bira goazela. Eta orain egin behar dena da, goiko zenbakia iza guztietan ordezkatu, geratuko zaigu, bi berriru zati bi, zati iru barkatu. Bi berriru zati iru, izaren ordez, bi ipini. Ken, bi bider, bi berbi zati bi, gehi bi, ken, eta orain parentesi bat ireki, goikoa, ken, bekoa ordezkatuta. Bekoa ordezkatzerakoan, minus bat berriru zati iru, ken, bi bider minus bat berbi zati bi, gehi, minus bat. Eta hau poliki eginez, eragiketa guztiak eginez, hor izango dugu zenbaki bat emango digu. Hau egiten badugu, geratzen zaigu 8 eren, ken 8 biren, gehi bi, ken, eta hemen minus bat eren, ken bi zati bi, ken bat. Eta hau, esana, edo kalkulagailu batekin, edo MKT eginez eta bar, egingo dugu, eta zenbaki bat emango digu. Zenbaki hori gero izango da unitate karratu ipinita gure azalera. Goazen beraz, ja azalera kalkulatzera. Lehenengo kasua. Ematen digute funtzio bat, f iza berdin lauken iza berbi, eta o iza ardatza. Bi horiek eratzen duten eremuaren azaleraren kalkulua egin behar dugu. Lehenik eta behin egingo duguna da irudikatu. Bigarren mailako polinomio bat denez, parabola bat izango da. Nik egingo dut deribatuarekin. Deribatzen dugu 0 minus 2 iza berdin 0. Eta hemen izango da 0 zati minus 2, kontuz, dela 0. Orduan, hor egungo da gure erpina. Orain egingo dugu balio taula bat. Emango diogu 0 eta bitxikiagoak, minus bat eta minus 2 adibidez, eta bat eta 2. Orduan, ordezkatzen joango gara funtzioan. Iza dagoen lekuan, minus 2. Kontuz honekin izango da adibidez. F minus 2 izango da lau ken, eta parentesi artean, minus 2 berri. Hau da, minus 2 berri da lau, lehenengo berreketa izango da, lau ken lau dela 0. Minus bat, lau ken minus bat berbi. Hau da, lau ken bat, iru. 0 denean, lau ken 0 berbi, lau.
Bat denean, joan egiten, lau ken bat berbi, iru. Eta bi denean, lau ken bi berbi, ere 0. Eta orain ja egingo dugu gure irudia. Irudia egiteko ipiniko dugu. Minus bi denean, minus bi, 0. Minus bat, iru, gutxi gora bera. 0 denean lau, bat denean iru, bat iru gora, eta bi 0. Orduan, horrelako zerbait, horrela izango dugu gure parabola. Eta esaten digu gero, ohiza ardatzarekin. Ohiza ardatza da hemengo hau. Orduan, hau da guk nahi dugun azalera. Ohiza ardatzaren ekuazioa da, zuzen honen ekuazioa da I berdin 0. Kontu zonekin, ohiza ardatza da I berdin 0 eta I ardatza da iza berdin 0. Orduan, irudikatu eta gero, beti egin behar dena da, bai kasu honetan da bai guztietan, ebaki puntuak kalkulatu behar dira. Bigarren pausoa beti ebaki puntuak. Eta ebaki puntuak kalkulatzeko ipiniko ditugu bi funtzioak. I ipiniko diogu f izaren ordez, geneukan I berdin lau ken iza berbi, eta ohiza ardatza dela I berdin 0. Eta ebaki puntuak kalkulatzeko bi funtzio hauek berdindu egin behar dira. I berdin hau baldin bada eta I berdin hau, lau ken iza berbi berdin 0 egingo dugu. Eta hemendik ja kalkulatuko ditugu gure ebaki puntuak direla hemengo hauek. Geratzen zaigu adibide pasatzen dugu iza berbi alde honetara, lau berdin iza berbi, hau da iza berdin plus minus erro lau. Hau da minus bi eta plus bi. Minus bi eta bi. Hemen ditugu minus bi eta bi. Ikusten dugu ondo goazela. Eta nahi dugu azalera hau. Orain dator gure integral mugatua. Hauek izango dira gure mugak. Horrela kalkulatzen dira ebaki puntuak. Beti berdinketa eginez, gure funtzioekin berdinketa eginez. Eta orain, egin behar duguna da. Piniko dugu. Gure azalera izango da berdin. Integrala. Bean txikia, minus bi. Eta goian handia. Beti horrela. Eta orain, marrazki honetan, irudi honetan, goitik doan funtzioa, goikoa, ken bekoa. Beti. Goikoa, ken bekoa. Eta goikoa ikusten baldin baduzue da gure parabola. Lauken iza berbi. Eta bekoa, kasu honetan da, 0. Hori ipini behar dugu gure integralean. Izango da, goitik doana dela lauken iza berbi, ken beti betik doana. Ohiza ardatza denean, ken 0 izango da, baina bada ipiniko dugu. Beti horrela izango delako, bi funtzioen artean ere berdin egiten delako, goikoa, ken bekoa. Zenbaki txikitik handira, goitik doan funtzioa, ken betik doana. Hemen, hobeto ipinita, ken 0 hori kendu dezakegu, ken iza berbi. Eta orain, integral mugatuak nola egiten dira, orain txikasi dugu, integratuko dugu. Gure polinomioa, lauren integrala da lau iza, ken iza berriru, zati iru. Eta hau joango da, minus bitik, biraino. Goikoa ordezkatu iza guztietan, lau bider bi, ken bi berriru zati iru, hau, parentesi ez da beharrezkoa, baina, nahi baduzu ipinik, ken, eta orain bai da beharrezkoa, lau bider minus bi, ken minus bi berriru, zati iru. Eta hemen ja, irtetzen zaiguna, izango da, gure emaitzak, gure azalera. Zortzi, ken zortzi eren, ken, parentesi, minus zortzi, ken, minus zortzi eren, hau da, egiten bali maitugu minusak guztiari aldatzen dio, gehi zortzi, minus, minus, plus, eta minus, minus,
zortzieren, eta, bueno, egin dezakegu guztiari emekate, edo lehenengo egin amasei, ken amasei zati hiru. Hau kalkulagailuarekin, edo nahi duzuen bezala, emekate, 48, ken amasei zati hiru. Hau da, 32 zati hiru, unitate berbi, azalera delako, hau izango da gure emaitza. Azalera zati honen emaitza. Eta horrela da nola egiten diren azalerak. Goazen hurrengo kasuarekin. Bi funtzioek eratzen duten azalera. Daukagu bigarren mailako ekuazio bat, polinomio bat, hau da, hau parabola bat izango da, eta lehenengo mailakoa beraz zuzena izango da. Ikusi dugun bezala, berriro, lehenengo egingo dugu deribatua berdin 0, ikusteko non daukan erpina, 2 isa berdin 4, isa berdin 2. Balio taula egingo dugu, ipiniz 2, eta 3 eta 4 adibidez, eta 1 eta 0. Eta ordezkatzen joan, isa hauetan funtzioan. Hemen isa eta hemen i edo f isa. 0, 0, bat ken lau minus iru, bi berbi lau ken zortzi minus lau, iru berbi bederatzi ken amabi minus iru, eta lau 0. Hau ondo egiten baldin badugu, konturatu, erpina ondo ipini badugu eta bar, beti simetrikoa irtetzen dela. Hau izango da honen berdina, eta hau izango da honen berdina. Ez baldin bazaizue horrela irten, edo deribatu gaizki egin duzuelako, edo horrelako zerbaiten gatik da. Lehenengo aia badaukagu. Egingo dugu bigarrenaren balio taula. Bigarrena asko errazagoa da, zuzen bada, beraz bi balioekin nahikoa dugu. 0 eta 2, adibidez. 0 denean minus 6, eta 2 denean 2 ken 6, minus 4. Eta orain irudikatuko ditugu biak. Lehenengo parabola. 0, 0, bat minus iru, bi minus lau, iru minus iru, eta lau 0. Horrelako zerbait. Eta orain zuzena. Bat, bi, iru, lau, bo, minus 6, eta bi minus lau, horrelako zerbait. Orduan gure nahi dugun azalera, zatitxo hau izango da. Hemengo zati txiki hau. Hau da nahi dugun azalera. Gure mugak hauek izango dira. Eta kalkulatu egin behar ditugu. Kalkulatzeko lehen egin duguna, ebaki puntuak kalkulatuko ditugu. Ebaki puntua kalkulatzeko geneukan gure funtzioa bat zen izakarratu ken lau isa, eta bestea zen izaken 6. Orduan, biak berdindu egingo ditugu puntu horiek kalkulatzeko. Hau da, izakarratu ken lau isa, berdin izaken 6. Beti berdinduz ateratzen ditugu. Bigarren mailakoa nola den, pasatuko ditugu guztiak, izakarratu, ken lau isa, ken isa, gehi 6, berdin 0. Guztiak alde batera, hau da, isa berbi, ken bost isa, gehi 6, berdin 0. Eta hemen egingo dugu bigarren mailako ekuazioa. Isa berdin minus b, plus minus erro b berbi, ken lau bider z, zati bia. Kasu honetan, zati bi. Jan egiten poliki-poliki, eta ematen digu bost, plus minus erro bat, dela bat, zati bi. Bost gehi bat, 6. Zati bi, iru. Eta bost ken bat, lau. Zati bi, bi. Bi puntu hauek,
dira 2 eta 3. Ondo irudikatu badenu, argiago egongo zen. 2 eta 3 dira puntu hauek. Eta orduan egin behar duguna da. Integrala 2tik 3ra, eta orain egin behar da goikoa kenbekoa. Goiko funtzioa kenbeko funtzioa. Nor da goikoa zati honetan? Goikoa da zuzena. Goikoa da, i altuena duena. Goikoa eta bekoa. Hemen ez dakit zergatik batzuetan ere liatzen zarete. Goitik doana, hemen izango da zuzen hau. Zela, isa kensei. Eta behetik doa, nor doa behetik, parabola izakarratu, ken lau isa. Hori da egin behar dena. Zati honetan, goikoa ken bekoa. Hau da. 2tik 3ra, goikoa esan dugu dela, zuzena dela izaken sei, ken bekoa dela izakarratu, ken lau isa. Eta hau da integratu behar duguna. Orduan, jarraitu aurretik, egin behar dena da eragiketak egin. Bestela, zailago egiten da. Lehenik eta behin egingo ditugu. Egingo dugu minus honek guztiari aldatzen dio, beraz, lehenik eta behin hori egingo dugu, izakarratu, ken lau isa, poliki joango gara. Pausoz pauso. Urrengoa, orain, minus isa berbi, gero, isa izekin, isa gehi lau isa, 5 isa. Eta minus 6, minus 6. Eta orain ja ondo laburduta daukagu, orain ja integrala egingo dugu. Hau integratzerakoan, minus isa berri 3 zati 3, gehi 5 isa berbi zati 2, ken 6 isa. Hemen ja ipiniko ditugu atzean hauek, eta orain egin behar dugu haundia, goikoa, minus 3 berri 3 zati 3, gehi 5 bider 3 berbi zati 2, ken 6 bider 3, ken betik beko zenbakia. Minus 2 berri 3 zati 3, gehi 5 bider 2 berbi zati 2, ken 6 bider 2. Eta hemen eragiketa guztiak egin, minus 27 zati 3, gehi 3 bider 3 bederatzi bider 5 berrogeita 5 zati 2, ken 18, minusarekin ja aldatu zeinuak, 8 zati 3, 20 zati 2, minus kontuz, hemen minus. Aldatzen ari naiz ja minus honek guztia aldatzen dira, orduan kontuz hemen. Minus, eta orain plus, 6 bider 2, 12. Eta eragiketa guztiak egin eta gero, zenbaki bat emango digu, ez dut orain egin kontuz kalkulagailuarekin eta eta ematen diguna unitate berbi, hori izango da, gure azalera. Zati honen azalera. Beraz, beti pauso berdinak egin behar dira. Irudikatu, ondo ikusteko nordoan goitik, nordoan betik, ebakipuntua kalkulatu, berdinduz bi funtzioak, eta integrala planteatu, integral mugatua. Txikitik haundira, goitik doan funtzioa, ken betik doan funtzioa. Eta horrela eragiketa guztiak eginez eta zatitxo horren azalera irtengo zaigu. Problema hau ere, GeoGebrarekin egingo dugu, ebatziko dugu hurrengo bideo batean. Eta ikusiko duzuen nola berdina irtetzen den. Amaitu zuek kalkulagailuarekin eta hurrengo bideoan ikusiko gara. Gero arte, ondo segi. Agur!